Ondo dakizuenez, nahiko programaren ardatza eskidetza da, hau da, neska eta mutil gazteekin errespetua, berdintasuna eta indarkeriaren kontrako jarrerak sustatzea. Eskidetza da, gaur egun, genero aurreritziak eta estereotipoak gainditzeko dugun tresna eraginkorrena. Eskidetzaren bitartez, sexismoaren aurrean, pentsamendu kritikoa lantzen dugu ikasleekin, emakume referenteak gerturatzen dizkiegu, elkar bizitza baketsuago edo baketsurako tresnak jartzen dizkiegu eskura, eta besteak beste emakumeen aurkako indarkeriaren prebentzioa lantzen dugu. Eskidetza tresna ezin hobea da, gure ustez, gazte-gaztetatik emakumeen kontrako indarkeria prebenitzeko eta berdintasunean oinarritutako jarrerak sustatzeko. Fruituak lortu nahi izanez gero, lurra ere ite beharrezkoa da eta hori egiten da eskidetzaren bitartez. Eta hori egiten dugu, egiten duzue, egunero nahiko programaren bitartez. Emakunderen sorreratik, eskidetza ardatz estrategikoa izan da eta hainbat lan egin dira gaiaren inguruan. Lan guzti horren emaitza nahiko programa izan zen, azken 15 urte hauetan 15.000 ikaslek baino gehiagok parte hartu dute nahikon, eta egin ditugun ebaluazioek argi erakusten digute eskidetzan lan egitearen eraginkortasuna. Programa honetatik igaro diren ikasleen artean hobekuntzak eman dira, bai haien harremanetan, berdintasunean, elkarren arteko errespetuan, nesken autoestimoan, mutilen empatian. Esan bezala, programaren inguruan, unibertsitatean egindako ebaluazioek horrela adierazten digute. Beraz, esan dezakegu, konbentzimendu handiz bultzatzen dugula urtero nahiko programa, eta konbentzimendu handia daukagula eskidetzak eskaintzen digun aukera paregabean. Aurreko jardunaldi orokorrean aipatu genuenez, 2017 eta 2019 urteen bitartean, 42 ikastetxe zaudete nahiko programa erabiltzen, 301 irakaslek parte hartzen duzue, eta 6.769 ikaslerekin lantzen ari zarete programa. Hori da gure lan esparrua. Naiz eta aurrera pausoak egon, badakigu erronka handiak ditugula aurrean. Oraindik neska eta mutilentzako espektatibak ezberdinak dira, gauza ezberdinak espero dira batzuen gandik eta besteen gandik, eta gure gizartean jarrerak sexistak mantentzen dira. Oraindik ere lan asko egin behar da kurrikulunetan eta materialetan begirada androzentrikoa nagusi delako. Gazten arteko harreman afektibo eta sexualetan ere estereotipoek indarrazko dute oraindik. Eta genero indarkeria kasuak bikote gazten artean ematen dira neurri handi batean. Argi dago lana dugula aurretik eta argi baita ere erronka guzti hauei erantzun egokia emateko denon ekarpena behar dala eta denon artean lanean jarraitu behar dugula. Baina esan genezake gaur atzo baino tresna gehiago ditugula eta estrategikoa iruditzen zaigun bat eskidetzaren bigarren plana da. Gure hezkuntza sisteman eskidetza era sistematikoan lantzea bilatzen duena. Gu asmo horrekin, hezkuntzakoekin elkarlanean ari gara, eta argi daukaguna da zuon papera funtsezkoa dela bilatzen dugun jauzi kualitatiboa lortzeko. Gaur bi hitzaldi ditugu, programan ikusi duzuenez, eskerrik asko benetan Bea Ugarte Maiztegiri eta Amelia Barkin Lopezi hemen izateagatik. Ziur nago asko ikasiko dugula gaur ere, eta oso baliagarria izango zaigula zuen esperientzia eta jakituria alor honetan. Eta bukatzeko besterik ez, beti egiten dudan bezala, une hau aprobetzatu nahi dut, eskerrak emateko, eskerrak nahikoren koordinazio teknikoa bideratzen duzuen Oreberi, emakundeko lankidei, ikaslei, baina bereziki irakaslei abierazitako implikazioagatik, zuen implikazio barik, programa honek ez zuen zentzurik izango, beraz aurrera egiteko behar zaituztegu. Eskerrik asko eta orain Fernandok jarraituko du jardunaldiarekin.